Bueno, atzalde hon danoi, eta ongi etorri martxoko ohiko plenora, urte bete zoiko egoeran, eta ia lehen egoeran normalera bueltatzeko moduan. Azten Kuntxi. Gai zerrendako lehenengo puntue da 2021ko otsailaren 22ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Bago batez, onartuta gehatzen da. Gai zerrendako bigarren puntue da alkatearen jakinarazpenak. Ez daukazu zer. Hirugarren puntue da 2020ko Bergarak udalaren aurrekontuaren, udal euskaltegiko aurrekontuaren eta Mispirualde Sarren egoitzako aurrekontuaren likidazioak onartuz emandako dekretuen berri ematea. Da besterik gabe jakinean egoteko. Bale? Laugarrena, herriko ostalaritza establezimenduetan terraza jartzeko aldi baterako irizpideak zehaztuz 2021ko otsailaren 25ean emandako dekretuaren berri ematea. Baita dekretua azkenean nola geratu zen edali zitzaizuen, eta da besterik gabe jakinean egoteko. Ze egingo etorrea? Ez, Kontxi, markatu. Bai, guk nahi genuen para gauza komentatu honen inguruan. Lehenengoa, teko buskat, ez dakigu gaitik datorren dekretu konkretu hau plenora. Hola, informazio gizazen eta hartuta dago, eta ez dugu lertzen ez, gaitik datorren. Horrela izan da, bai nahi dugu aipatzea, guretzat dekretu hau oso berandu etorri dela, zen eta oso bat pasatu da. Eta, beti hor gu egilikea komentatzen hori. Importanta esala, zerbait egin ez da terraza inguruan, zela, osteleritzanako oso importante. Komentaten genuen, azken finean ordenantza berri bat eitxia, eta da, azken finean partxe bat ipini, oingo ordenantzari eta geroko, da azken finean, ordenantza berri bat aztertzea, ez? Baina, bintzat, partxe hau aztertuko dugu, eta partxe hau aztertzeko izan genitxun, bilera bintzat, ez, eta bai, gu ez gare bat ere konforme, ez da zela jundien gauzak. Eta, guk egin genitxun aportazio batzuk, eta horiek, hola esan da, ez die kontuan izan. Eta alde batetik, gu planteatzen genuen, anklaje batzuk edo onartzea, ez da, estrukturak ez igual behin betirako, baina bai, eperdirako estrukturak onartzea, eta honen hildotik baita ere, baimenak epe erdira, edo izatea, zeren eta, struktura horiek ez die merkeak eta amortizazio bat behar dute, ez? Epe bat behar dute amortizatzeko. Hortik zerbait sartu da, dekretu berrian, baina ez guk nahi genuen hildotik. Azken finean anklajeak ez dien baimentzen eta beti geldituko gea toldo batzukin. Eta gure ustez toldo horiek arrisku desentek ditzakete, haizea da honean, edo ez, azken finean ez die oso estruktura zenduak. Baita ere guk eta igual importante hau, guk eskatzen genuen malgotasuna baimenak ematerakoan. Eta komentatu genuen, importantea zala, ostaleritzarekin adostasun batera iristea, eta erei galdetzea. Zaitik, azken finean, erek biziki egunero, egoera, eta erek dakitezeko menizaien. Orduan, hor guken genuen planteamentu bat, horri zuri batetik hasteko, eta alderantziz hartu da referentzia bezala ekainean sortutako plano batzuk, ezta? Ekainean sortu zen plano batzuk, eta establezimendu bakoitzari ematen zitzaion, ez dakit, kopuru bat. Hori zerbait aldatu leike, baina orokorrean hori hartu da referentzia moduan, eta guretzat pena da, zaitik malgotasun gehiago beharko genuke momentu honetan, eren beharretara jotzeko. Tratatu genitxun, esate baterako, ez izatea danak lau aukiko maizak, baizik eta bikoak, hirukoak, eta hori ez da sartu. Azken finean, goerak oso desberdinak die, eta planteamenduak baita ere desberdinak izan daitezke.
guk esaten genuen hori, azken finean hitza eman tabernariei eta ere jakingo dabe ze komeni zaien. Gero, bueno, egongo da filtro tekniko bat noski, baina behintzat ikuspuntutik izatea, azken finean hori, bueno, ze beharko zenuke legea betetzen, ez? Eta, bueno, hori dana ez du ikusi dekretontan. Alderantziz ikusten dugu beste herri batzutan, eta, bueno, dela batzuk ikusten genuen Eibarren zela udalak sortu ditu. Ezta? Toldo batzuk, nahiko, bueno, ez die oso sendoak ez da ere, baina bai dare anklaje batekin eta segurtasun aldetik eta instalazio aldetik, baita ere nik uste, era nahiko txukun baten egindakoak. Eta udalak ez du holakorek egin. Utzi die tabernarei ardura eta gero, bueno, nik esango nuke aukera gutxi eman diela zerbait etxe. Bueno, atzalde hon da nahi. Horko ordenantzian arira, aipatu ordenantza hau esan bezala, behin-behinekoa dela, eta bai partekatzen dugula, oin momentuan daukagun, ordenantzia zaharkitzuta geratuta dagola, eta horren lanketa berri baten premia, bai. Ikustu dugu danok konpartitzen dugun premia badala, eta hala ostalarisekin izandako bileretan be, hala ikusi izan da, bai euren aldetik eta baitzak geuren etipe bai. Baina, danok dakigu, jakin be, ordenantza berrixen lanketak, luze joaten dien gauzak diela, eta behin-behineko moldaketa hau izan zen egoera honi aurre itzeko ataragenduan aldaketa bat, bai. Ordenantza berri baten lanketan hasteko konpromiso hartuta daukagu, ostalarisekin elkartu ginean, bai Gipuzkoako ostalarisen elkartekoekin da baitza Bergarako ostalari talde batekin, eta lanketa horretan hasteko konpromiso hartuta daukagu. Bizen bitxartian daukagu moldaketa hau. Eta moldaketa honetan, ondo esan duzu moduan Lander, anklajiak ez die jasotzen, balora udalako behin-behineko ordenantzaren moldaketa horretan ez litzakela egokizena izango. Baina, karpen seguridadia bai bermatzen da pixuen erabilerakin. Aipatzen duzu tabernarisei hitza emon behar jakuela. Nik usten dut hala egin dugula. Eta lehengo momentutikan egon gala eurekin elkartzen. Izan be, ordenantza honen proposamenero zirriborroa geunkanian, eta bakoitzaren terrazen aholkularitza teknikoa landuta geneukanian, kaleka ostalari guztiekin elkartu ginen. Ero guztiak deitu ginuzen eta dexentekin elkartu ginen. Eta zuepe, gonbidauta egon zinaten ostiral goizaretara, bai, izan zen olako maratoi bat, goizean 8 hasita atzaldeko 3 arte, eta eure danekin egon ginen. Bai proposamena lantzen eta banakako proposamen teknikoa, bakoitzaren terrazaren proposamen teknikoa baitza. Bilera horretatik, euren proposamenak jaso, aztertu die eta erantzun die. Nik usten dut, esaten dozuenean tabernarisei hitza emon behar jakuela, nik usten dut betetzen dugula eta eurekin harremanetan egon gala, garela eta egongo gala. Hombre, hitza eman esaten dudanean, esaten dut hori, eskaerak luzatzeko aukera. Eta euki badauke, zaitik ordenantzan hori jasuta dago. Baina bai markatzen zai erreferente bat, azken finean mugatuta gelditzen dala ez da erek dauken aukerak. Zaitik azken finean ekainan izan planteamendu bat, eta hori hartzen da oinarri moduan. Orduan hitza eman esaten dugundan da hori, bakoitzak aukera izan, beste planteamendu bat, agian ziero desberdina egiteko. Vale? Eta, bueno, nik esango nuke hainoa, azken finean dekreto bat sortzen danean, eta olako egoeran, igual aztertu behar da ze eragin daukan. Eta nik behintzat esango nuke oso eragin gutxi izan dula dekreto honek, zaitik ez ditugu ikusten aldaketa oso potenteak terrazetan, ez? Nik hola esan da, gauza batzuk igual aldatu die, bereziki hor barrenkalen, baina beste dana berdin dago. Orduan ikuste tabernariek be,
azken finean lehengo goera mantendu dutela. Hitza esaten dotenean ipestot esaten entzuteko bakarrik, Hitza emon jakue, geure proposamen baten, oinarri baten gainean lanean hasi dalako, eta gure proposamenan gainean eurek jasotako proposamenak aztertu eta landu dielako. Aukera eukidabe eta eukiko dabe beti euren proposamenak lusatzeko. Bai, baina marko bat jartzen zaila. Hori da guk ikusten ez duguna. Gauzak libre, badago legealdi bat, ezta? Irisgarritasun legea, eta badago nahiko marko estua. Orduan, guretzat hartzea ekainako referentea ez da batere logikoa. Bestik ez. Landerrek aitzatzen duzuna eta marko bat jartzen da, errestu jakuelako udaletik lanketa bat, posible ikusten zana eta egok ikusten zana. Baina esaten duzu moduan, bertso librian erak proposamenak itxeko aukera duke ordenantza hori betiaz. Eta hori da, hainoak esan zeban nahi zuzen, entzun da eta entzungo da. Eta erekin berbain danean beti esan da, proposamenik diferentia baleuke helarazteko eta aztertuko zala banan-banan. Eta zentzu horretan uste dut disposizio guztia egon dela. Esan dako moduan, ordenantza aldaketa behin-behinekoa da. Behin-betiko ordenantza berrisa itxeko konpromiso hartuta dago eta martxan jartzeko bidian ga. Eta hori bai ostalarizekin eta baitxa udal barruan eta ostalaritza elkartearekin, Gipuzkoako ostalaritza elkartearekin komentuta dago eta garbi dagoena da, ostalaritzaz aparte beste agente batzuk inplikauta badela kasu hontan, eta erekin behon behako gula, ordenantza horren redakzioan aurrera itxen duen enian. Eta egoera hontan, eta beste batzutan, baina uste biharra badagola ordenantza hori aldatzeko eta bide hori ingo dugula. Bitartean orduan igual, eta ordenantza berri hori, oinarri moduan edo hartzeko baita ere aztertu beharko genituzke izan dien eskaerak. Eta, eskertuko izueke batzordera eramatea, ez da? Eskaera horiek, eta, aztertzen dugu zedan, eta ze erantzuna eman ikusteko nora jo. Bale? Nik uste, Ainoa esaten duzuela, entzun duzuela, guk ere entzun dugu, eta entzun dugu beste eskaera batzuk badarela, eta beste eskaera horiek ez dira onartu, eta hori be entzun dugu. Eta ikusi dugu aurkako edo kontrako baimenak, batzordean hori be ikusi dugu, bai. Nik uste Landerrek aipatu du, berandu iritsi dala, eta berandu iritsi da. Eta hor daukagu kamera, hau dago Ibarren, eta erakutsi, gerturatu mesedez. Eta Ibarren daukagu, itxuria udalak parte hartu du. Eta badauzka, karpak, lotuta, esparru zabala, ura jasota, argia badauka, eta martxan dare. Eta kale oso batian bermatu inda, udalak parte hartuta, eta udalak agian sustatzen, ez bakarrik entzuten. Eta nik uste momentua hortarako dela, sustatzeko eta ideiak maigainean ipintzeko eta laguntzeko. Eta hori da, eman ez dana, hau ez dugu ikusi bergaran. Ez dugu ikusi. Nik uste gobernuak pentsau beharko duela, zergatik ez dugu ikusi halako adibideak kalian, eta inguruko herri guztietan ikusten dugu halako adibideak, ikusten ditugu udalak parte hartzen duela, ikusten ditugu eredu berdina dagoela kale osoan, adibidez Ibarren, eta karpa honek betetzen duela haizia, betetzen duela euria, hiru karpa dauzka alboetan, argia, sendotasuna eta hori dana. Orduan, momentua da, eta berandu gabiz, baina momentua da, hau sustatzeko, era aktibo batian, proaktibo izateko, ez bakarrik entzuten. Duda barik eta era proaktiboan lantzen ibiliga, ez bakarrik azkenengo ordenantza moldaketa txiki honetatik, era proaktiboan lantzen ibiliga, esan duen moduan, ekanian, legiak eskatzen zebanian egokitzea terraza guztiak, baliabide teknikoak udalarena jarri zienian ostalaritzaren eskutan, eta inzanian lanketa bat terrazaz terraza, banan, eren eskaerak entzun dabe bai, egokitzeko modu berrira. Herri eta udalerri pila batetan, lanketa hori eren kabuzin behar izan da benean.
proaktiboak eta proaktiboak izan galako bere momentuan oso azkar jarri izan zituzten terrazak egokitzuta, eta bigarren lanketa honetan, denboran luzatu baldin badabe hasiera batetik urriko itxierarekin jarreginen erekin lanketan. Eta zoritxarrez, baina uste dugu merezi da bela, lanketa horrek eragileekin itxiak denbora batzutan luzatzeak hartzen dau. Baina uste dugu eta segitzen dugu pentsatzen eta hala ingo genuke berriz be, erekin inbiarra gehunkal eta horrea itxik uste dut urrian lehengo itxieran, bigarren itxieran lehengo astea etorri zanean elkartu ginen seminarizoan eretako askokin, handik bi astera berriz eta horrek berak proposamenak erekin lantzia ekarri dau. Denboran luzatuga nahi baino gehiago, danok nahi baino gehiago, segurazko bai. Baina itxeko moduak berak balintzatzen dau eta uste dut konbenientzi garrisa dela alaxe itxia. Eta zeubek esaten zinuen moduan, uste dugulako, kasu honetan eragileak, ostalariak parte izan behar dela prozesuan, hasiera batetik saiatu ginen ala izaten, eta segiko dugu bide osoa erekin batera itxen. Bai, noski, ostalaritza parte izan behar dela, eta gixo esan dut, sustatu behar duela. Lan hori egin duzue, eta kalian ez dugu ezer ikusten, eta ostalaritzak behar du, eta gobernuak, kasu honetan, martxan ipini beharko luke, adibide ezberdinak, guzti hori betetzen dituenak, eta hori da, kalian ikusten ez duguna, eta faltan somatzen duguna, eta berandu da. Gai zerrendako bosgarren puntue da Gaizka Bolinaga Iturri Castillo, Eusko Fuel SL enpresaren izenean, Teiaetxe 16an, gasolindegia eraiki ahal izateko beharrezkoak diren lursatiak udalari erosteko eskaera. Noain, proposatzen dana da pisati segregatzea, bata 313 metrokoa eta bestea 611 metrokoa, eta erabilera publikotik patrimonialara pasatzeko tramitazioa etxea. Beraz, noain, hasierako onarpena emango litzaiok espediente horri, eta hilabete batez, jende horran jarriko litzateke, behin betiko erabakie hartu baino lehen. Zozgar esan nahi dezue, boskatu ingo dugu? Izenak esango ditut eta zuek esan. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Cristina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Eranberri. Alde. Itxaslero Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Irune Galarraga. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Hau batez onartuta gehiatu da erabaki proposamen hori. Seigarrena, kontuen batzorde bereziaren osaketa. Proposamena da, kontuen batzorde berezi hori osatzea eta bertako kide izatea antolakuntza batzordeko kide direnak. Boskatu ingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Eranberri. Alde. Itxasnelo Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi.
Alde. Irune Galarraga. Ez zaizu entzuten, Irune. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Eta Alberto Alonso. Alde. Baita hau batez onartuta gehatzen da. Gai zerrendako 7. puntue da aurreko bilkuran mahai gainean utzi zana, eta da Mendia Bizirik Popol Mendizale talde elkarteak aurkeztutako mozioa, eta EAJak aurkeztutako mozio alternatiboa. Bi mozioak irakurriko ditut, eta gero bozkatuko duke lehenengo mozio alternatiboa, eta onartu ezean, Mendia Bizirikek aurkeztutako mozioa. Mendia Bizirikek aurkeztutako mozioak hau dio. Ingurumenean sortzen duten eragin desegokiak ikusi ondoren, Bergarako mendietan eukalipto landaketak debekatzeko eskaera helarazten dugu. Mozioa, Euskadiko basoetan eta basolurretan eukaliptuak duen presentzia lur hauen bioaniztasuna, produktibitatea, birsortzeko ahalmena, bizitasuna eta gaur egun eta etorkizunean izan behar dituen gizarte eta funtzio ekologikoak kolokan ipintzen dituenez, Mendia Bizirik Popol elkarteak honako proposamen hau aurkezten dio Bergarako udaleko osoko bilkuderari eztabaidatu eta bozka dezan. Mozioa. 2017ko abenduaren batean, Espainiako espezie exotiko inbaditzaileen katalogoaren batzorde zientifikoak argitaratutako txosten batean, eukaliptus zuhaitzaren barietate guztien izaera inbaditzailea adierazita, hau batez gomendatu zuten, basto ustiapenerakoak diren eukalipto espezie guztiak, espezie exotiko inbaditzaileen Espainiako katalogoan biltzea. Espezie horiek arrisku handia dakartelako euren ezaugarri biologiko, fisiologiko eta ekologikoen ondorioz. Honekin batera, gure lurraldean eta ekonomia osoan sortuko lukeen eragina azpimarratzen da. 2008ko urtarrilean, Euskal Herriko Unibertsitateko Landaren Biologiako eta Ekologiako katedratiko Arturo Elosegik gidatutako ekipo multidisziplinar batek non Euskal Herriko Unibertsitatea eta Aranzadi Zientzia Elkarteko kideak bildu ziren, Eusko Jaurlaritzako natur ondarearen eta klima aldaketaren zuzendaritzak eskatuta, eukalipto landaketaren ingurumen eragina Euskal Autonomia Erkidegoan eta inguruetan izeneko ikerketa burutu zuten. Ikerlariek Euskal Herrian edo inguruan eukaliptoek duten ingurumen efektuei buruzko 40 azterketetatik gora aurkitu dituzte. 140tik gora Iberiar Penintsulako beste eskualde batzuetakoak. Era guztietako aldagaiak biltzen dituzte, lurzoruaren kalitate edo hidrologiatik biodibertsitatera. Hauek izan dira azterketaren emaitzak. Emaitzek erakusten dute modu argi eta sistematikoan eukaliptuek eragin negatiboa dutela ingurumenean bai Euskal Herrian bai penintsulan. Eukaliptopeko lurzoruak iragaz gaitzagoak izan ohi dira eta eukaliptoaren orbelak beste landare espezie batzuen hazkuntza geldiarazten duten substantziak askatzen ditu. Lurzoruko ornogabeen, lurreko ondoen, likenen eta landaren aniztasuna ere gutxitu eginda. Eukaliptaldietan murriztu egiten dira anfibioen ugaritasuna eta diversitatea. Baita osasun egoera kaskartu eta portaera aldatu ere. Hegaztien ugaritasuna eta diversitatea txikigoa da eukalipto saietan beste landaketa batzuetan edo baso autoktonetan baino. Ondorioak ez dira hain argiak ugaztunetan. Eukalipto landaketek eragina dute ibaietan aztertutako aldagai gehienetan. Eukalipto orbela kalitate bajuko eta mantenugai gutxiko bazka da. Horrek ondoen eta uretako ornogabeen
ugaritasunean eta diversitatean eragiten du, eta ibaietako ekosistemaren funtzionamenduan eragiten du. Bestalde, nahiz eta basoko suteak zein berotze globalaren aurkako borroka alderdi konplexuak izan, faktore biofisiko zein sozioekonomikoen eraginpean bai daude. Badirudi, bi arlotan eukalipto landaketek ez dituztela murrizten areagotu baizik beste paso alternatiba batzuen arriskuak. Eukaliptoen ingurumen eraginak ez dira lurzoruaren beste erabilera batzuenak bezain gogorrak, hala nola industriarenak edo hirienak, baina har dezaketen hedadura espaziala dela eta eragin nabarmena izan dezakete. Gainera, eukalipto landaketek batez ere landa eremuei eta urruneko eremuei eragiten diete. Horiek izanik biodibertsitatea handiena dutenak eta ingurumenaren konserbazioari dagokionez ahulenak. Eta ondorio nagusia da, eukaliptoen edapenak eragin larriak izan ditzakeela Euskal Herriko ingurunean eta espezie mehatxuen euskal katalogoak diren espeziak are gehiago mehatxatu ditzakeela. Gure agintariek ez dituzte oraindik adituen gomendioak kontuan hartu eta espezie esotiko inbaditzaileen zerrendaren eguneratzearen zain jarraitzen dugu. Bergaran azken 2 urteetan pinu insinisaren gaixotasunak direla medio, zuhaitz landaketa eremu zabalak mozten ari dira epe motzean. Horren ingurumenean dakarren ondorio kaltegarriekin. Hori gutxi baliz, pinus insinis ordezkatzeko proposatzen diren espezien artean Eucalyptus globulus eta Eucalyptus nitems agertzen dira. Aurreko guztia kontuan izanik honako hau eskatzen dugu. Bat, Bergarako udalak eukaliptoa eta lurrarentzat eta bioaniztasunarentzat kaltegarriak diren gainontzeko espezie guztien landaketak saihesteko bere esku dauen guztia egiteko konpromiso hartzea. Bi, kontuan izanik Euskadiko basoetan eta baso lurretan eukaliptoak duen presentziak lur hauen bioaniztasuna, produktibitatea, birsortzeko ahalmena, bizitasuna eta gaur egun eta etorkizunean izan behar dituen gizarte eta funtzio ekologikoak kolokan ipintzen dituela, Bergarako udalak Eusko Jaurlaritzari espezie esotiko inbaditzaileen Euskadiko katalogoa eratzeko eta eukaliptus barietate desberdinak katalogo honetan jasotzeko administrazio prozedurak berehala ireki ditzala eskatzea. 3. Bergarako udalak Foru Aldundiari baso politikak alda ditzala eskatzea, gure lurraldeetan eukalipto gehiago landatu ez daitezen, eta gaur egun mendietan dauden eukalipto saien ordezkapen ordenatua planifika dezaten. 4. Bergarako udalak lurjabe eta baserritarrentzako laguntza eta aholkularitza sustatzea udalaren baliabideak erabiliz, basogintza eredu jasangarriagoa pilatze eta aplikatze aldera. Beti ere interes ekologiko, ekonomiko eta soziala uztartuz. EAJak aurkeztutako mozio alternatiboa berriz audio. Basolandaketa eta kudeaketaren inguruko mozioa. EAJ udal taldeak honako hau onartu dezala eskatzen dio Bergarako osoko bilkurari. 1. Basogintzak eta baso kudeaketak ekonomian enpleguan bioaniztasun sortzaile gisa ingurugiro zainketan eta zerbitzu ekosistemiko sortzaile gisa jokatu duen eta jokatzen ari den papera aitortu eta publiko egin dezala. 2. Onura guzti hauek baso kudeatu batek eskaintzen dituela aitorturik, gizartearentzako egungo arazo nagusienetariko bat baso kudeaketaren abandonoa dela aitortu eta berau ekiditeko erakunde desberdinen artean, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta udala, eta baso sektorearekin elkarlanean, baso kudeaketa sustatzeko politiketan parte hartu dezala beti ere bere eskumenen baitan. 3. Baso kudeaketa eza izanik arazo nagusiena, baso kudeaketa sustatzerakoan ez dadila espezien neurrigabeko borroka antzuetan erori. Espezie bat edo beste arriskutsu edo kaltegarri landatzen den kopuruaren arabera bihur bai daiteke.
ez espeziaren izaera bera kaltegarria delako. Lau, Bergarako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiak ezarrita daukan baso politikarekin bat eginez, eukaliptoa ez den beste landaketa batzuk lehenetsi ditzala. Espezie desberdinak lehenesteko garaian, udalak ez ditzala bide debekatzaile eta arautzaileak erabili. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin adostutako bide pizgarri eta sustatzailea baizik. Baso jabe pribatuei beraien ekimenetan lagunduz. Zer adierazten duzu, bozkatu ingo dugu? Bueno, bozkatzen dugu mozio alternatiboaren onarpena. Bai. Gorka Artola? Kontra. Zer? Kontra. Vale. Ainhoa Lete? Kontra. Aitor Aranzábal? Kontra. Cristina Marquina? Juan Luis González? Kontra. Nagore Iñurrategi? Kontra. Ekaitz Aranberri? Kontra. Itxasne Elbarizaristi? Kontra. Juan José Asula? Kontra. Elena Lete? Alde. Maite Agirre? Alde. Jose Balander Arregi? Alde. Irune Galarraga? Alde. Ester Ortiz de Zarate? Alde. Joseba Elosua? Alde. Alberto Alonso? Alde. Mozioa alternatibo ez da onartzen, aldeko botoak izan dilako. Zazpi eta aurkakoak 9. Orduan, nahin bozkatzen deu, Mendiabizi... Zeu ekintzat, lurrundu ekintzat. Barkatu, lurrundu ekintzat beta horrekoak. A ber, Mendiabizidikek aurkeztutako mozioa bozkatuko dugu orain, bale? Gorka Artola? Alde. Ainhoa Lete? Alde. Aitor Aranzábal? Alde. Cristina Marquina? Alde. Juan Luis González? Alde. Nagore Iñurrategi? Alde. Ekaitz Aranberri? Alde. Itxasne Elbarizaristi? Alde. Juan José Asula? Alde. Elena Lete? Aurka. Maite Agirre? Aurka. Jose Balander Arregi? Kontra. Irune Galarraga? Kontra. Ester Ortiz de Zarate? Kontra. Joseba Elosua? Aurka. Alberto Alonso? Aurka. Mendiabizidek aurkeztutako mozioa onartuta gehatzen da, 9 aldeko botokin eta 7 aurkakokin. Boto azalpenin norbaitek? Bai, nahi genuen zerbait komenta. Bueno, a ver, principios, aurkeztu genuen gure kontramozioa zen, eta, badare bi elementu, Mendiabizirik aurkeztutako mozioan, ez ditugula, alde batetik, ez dugu ikusten, logikoa dela azken finean debekatzea, eta bereziki debekatzea eremu pribatuetan. Eta hemen jabek, badauke bere eskubidea gure ustez, erabakitzeko ze gauzak landatu behar dien. Zatik azken finean, erentzat bai dela elementu importantea, ez? Bai ekonomikoki eta baita ere, esango nukenik lurra babesteko momentu. Orduan, guretzat hortaz aritzea, ez da bat ere egokia. Eta gero baita ere, azken finean, igual hemen eztabaidatzen dena da diputazioak daukan baso politika. Eta, gure ustez, diputazioak bultzatzen duena da azken finean anistasuna, eta gure kontramozioan ez den moduan. Zuaitz batzuk egoteak horrek ez du suposatuko, azken finean, ingurumen aldetik inpaktu handia eukiko lukela, baizik eta behar dana da anistasuna bultzatu. Eta, guk garbi dauko, momentu honetan diputazioaren politika hortik dijoala, eta, puzkate realitatea ikusita,
diputazioa ez dago hola bultzatzen eukaliptoaren puskate jartzea, ez? Hori garbi dago. Orduan, gure ustez, azken finean, igual, ados egon da elementu batzukin, ez da, bai, igual, mozea sartzen da, Mendiabizirik sartutako mozea, juten da igual urrunago, eta, aldorretatik, ezin geha ados izan, eta horretik aurkeztu dugu gure kontramozea. Gure boska igual azaltze aldera, puntu batzutan bat etorri txabe, guk usten ginoan esan pixkat, problematika bati bi ikuspegi edo bi plano desberdinetatik erantzute jakola, eta momentu honetan Mendiabizirikek aurkezten den mozinua bestian alden jo, naiz eta ikusten dugun, basogintza politikaz hitz egin behar dugula, eta hortan landu beharko ginutzela gauzak, iruditzen jako momentu honetan, nahi ginuela adieraztia, lurrak kaltetzen daben espezien landaketan aurka garela, eta hortik Mendiabizirikek aurkeztu daben mozinua bestia. Nik nahiko nuke komentatzea, igual landaketa debekatzea baino, debekatzeko gauza guztiak, boxek egiten duen bezala, nahiko kaltegarria diala orokorrean. Baina bestaldetikan, hobe dela, udaletxean, debekatzea eukaliptuen pastakin egindako folioak sartzea. Zergatik inguruan daukagun Asturias, Galizia, Cantabria eta beste probintzitik etortzen den pasta hori guk gastatzen dugu eta Bergaran debekatzen da eukaliptusa sartzea. Baina hipokritamente gero udaletxean ez da debekatzen pasta horrekin etortzen dian folioak. Orduan, nik uste dut gauzaki hartu behar dezela beste erabatea eta ez holako erraz eta holako gauza zentzillo bat bezala, ez da? Bakarrikan holako refleksio txoan nuen utzi bakarrik. Ados, oso komplejua da gai bada eta ertz desberdinetatik hasi geinke hemendik aritzen eta ados koherentziaz jokatu beharko ginukela konsumo ereduetatik hasitza eta dana lotuta dagoela. Egisa da debekuan bidetik, igual ez dela bide honena, baina ikusten gabizena da beste bide batzuk martxan jarritza eukaliptuak landatzen diela. Orduan, segurazki tokatzen dela gai honi modu global batian atenditzea, baina momentu honetan guk bat itzen dugu mozio honekin. Eta igual azterketara eta animo jarraitzu gainkela bide honetatik baso politikaz eta hitz egiten eta beste ikuspegi global batetik erantzuten danari. Nik bai landerrek eta bai osoak aitzatu zuen kontua erantzunez, uste nolabait jabien eskubideak mugatzea edo debekatzea da nik terminua. Uste administrazio publikoa tokatzen jakola ordenatzea eta planifikatzea eta interes komunen, interes herrixaren interesen eskutikin behar bela hori, ez? Eta garbi gelditzen dela, kasu honetan, eukaliptuen landaketak onartziak eta inungo mugabarik momentu honetan nahiz eta ez inzentibau, eta egisa da, Foru Aldundiko momentu honetan ez ditzuela inzentibatzen, baina mugatu behapenaz, badakarrela gure lurren ondariaren galera bat. Eta hori uste administrazio publiko moduan lokaletik hasitza eta batez eskumena dauzkan diputazioari eta jaurlaritzari eskatzea tokatzen jakula regulatzeko eta onura publikoaren alde itxeko ordenamentu horretan guztian, ez? Eta hori da nik uste dut mozio honetan Mendiabizirikek planteatzen zebana eta guk babestu duguna. Nik uste azken finan debekatzea dela azken neurri bat, ez? Eta, zuk esan duzu moduan, diputazioak hartuta dauzkan neurri batzuk bintzat eukaliptoaz babesteko eta beste espezie batzuk babesteko. Egoera, momentu enten ez da bat ere erreza, jabentzako, zen eta, ikusitza pinor daukan eduki ditun gaixotasunak, jende askok ez dakiz zelan datu, ez? Bota behar izan da bere pinudiak eta momentu enten ez dakiz ez ere. Baina, nik uste politika aldetik garbi da hola, neurri baten ze nahi dan, eta ze ez da bultzatzen. Alde horretatik, gure ustez, hori nahiko finkatuta dago,
eta, bueno, debekatzea kontzeptu moduan, ez dugu ikusten tresna dela, ez da, azken finean politikak lortzeko. Esan dute moduan, kasu honetan debekatzea erabiltzen duzu, baina planifikatzea deitu leixo, eta ulertzen du moduan danok, gorla puntan industria bat montau ezin dela, ez talako egokixo planifikazio aldetik, eta dare eremu batzuk industriala dienak eta beste batzuk mendi lurra dienak, kasu honetan antzerako kontua da, eta da, espezie horrek ulertzen da, herri lurrei, lur publikoei, danon ondaria dien horrei, nahiz eta jabetza pribatukoak izan kalte itxen dotzala, eta tokatzeko administrazioari hori ordenatzea. Eta hoixe da, nik uste dut honekin eskatzen zeban amendio bizirik, eta lehen esan duten moduan guk babestu duguna. Nik lehen esan dut hori, azken finean igual, mendia bizirik aurreztako mozearekin, gauza askotan adozen gaitezke, baina bai bar elementu konkretu batzuk, ez diela gure gustoko, eta horreitik kontratu. Gure aldetik, Bai? Nik nahiko nuke esan, Gorkak esan du, jabego publikoa Bergaran oso gutxi da. Jabego pribatua da. Eta norberan etxia, norberan terrenu eta norberan etxia da. Orduan, norberak sartu nahi baldin modu nahi duna, bere borondatekoa izango da. Orduan, gauza bat da regulatzia. Baina hori izango dizu Ortega Smithek, Abaskalek eta horiek izango dizue. Baina realmente gauzak debekatzia dira. Eta hau debekatzia da. Ez da ordenatzia. Ordenatzia boseko horiek esaten dute. Ordenar y prohibir. Baina realmente hemen danon libertatea utzi behar dugu. Beste gauza bada, pega guztiek ipintzia. Eitzaigula gustatzen, nahi da gustatzen. Eta nik ez dakat terrenik. Eukiko banuke ez nuke sartuko eukaliptorikan. Baina nik usten dut, hori jende batzuntzako, baldin bada, euren etorkizuneko dirutza bat, utzi bertzaiela. Ez debekatu. Ordenatu ez. Ordenatu da demagogia bat. Demagogia bada. Orduan nik usten dut, realmente gauzak garbi uki berditugula, eta barrutik hasi beste neurri batzuk hartzen. Ez, debekatu arbola batzuk sartu zen dituztelako. Eta egia esan da, Gipuzkoan 100% sartuta dago, eta ez da eragozpenik handiena eukiko dituguna hemen. Nik usten dut jendeak, eta hemen gaina Bergaran dauden aldapakin, jende askok eta askok ez ditut hartuko. Zaila dieselako gero ateatzeko. Baina hortik aparte nik usten dut, debekatzia dela, eta debekatzia hori da, demokrazia falta bat. Eta hori uste dut. Segitzen dut lehengo berdinarekin da bukatzeko, debekatzia erabiltzen duzu eta ez da kasualidadia ordenatzia da. Eta zeu esaten duzu moduan, ez da jabetza pribatukoa izan, bakoitzak bere etxian hainbat eta hainbat moldaketa itxeko edo bere lur urbanuan baldintza batzuk bete beharra dauzka edo zer eraikitzeko. Eta kasu honetan, lur urbanua edo industrialataz haratau, gabitz gure landalurrataz berbetan. Jabetza pribatuko zein publikoa izan. Eta ondaria bada publikoa guztiz. Eta ondare hori zaintza aldera ordenatzea tokajatzeko administrazio publikoari. Uste dut ikuspuntua garbi geratu diela, ez dakit besterik... Zuk esan duzu jabetza dela, bai urbanuan, bai basoan, holanda. Ordenatzia ez dela debekatzia. Igual azten duzu pieza bat, eta da lurzoru urbanuan, hiritar lurzoruan, bai edo bai, ordenatzen da etekin bat lantzen dalako. Eta etekin hori ez da azten inundik inora, hirigunean, eta ez dut uste aztu behar danik honetan. Orduan, Josebak esaten duen moduan, bide debekatzailea ez da bidea. Bidea da aztertzia ze aukera daren, bidea zan gure mozioan aurkezten ginuen, esparru bat lantzeko aldundiarekin, zuek beste bat aukeratu duzue, eta gustatuko litza da keneri jakitia, eta espero Nagorek egindako gonbidapen horretan, lurjabe eta baserrientako laguntza eta aholkularitza sustatzia da zuen
ardura, hemendik aurrera, eta jakingo dugu nola laguntzen duzue, diru laguntza lerro bat osatu behar duzuen hortarako, eta nola sustatu eta aholkulari hori nola itzen dan. Honetan ez da agertzen. Eta ardura hori zuen gainean hartu duzue momentu honetan, eta espero hurrengo batzordean jakitea nola garetu behar duzuen eta ze albidekin. Bai, hartzen ditugun konpromisoa dira, eta konpromisoak aurreko batzutan esan ditugun moduan, betetzeko hartzen ditugu. Uste dute biratu irako dela, gaur eragile batek aurkeztutako mozioa onartu da, eta eragile horrek itzen zen proposamena. Eta uste ginoan zilegi zela, eta eskatzen zozkun udalari konpromiso hori hartzeko. Konpromiso hori hartuta gelditzen da, eta jungo galantzen aurrerantzean zela biratu genken. Lanketa hori udaletik, eta mozioan onartzen den bezala beste administrazio batzukin. Eskumen nagusiak eren eskutan darenean gainera. Kontxu hurrengo puntua mesedez. Gai zerrendako 8. puntue, EAJaren mozioa Bergarako sortuk egindako adierazpenen inguruan. Mozio honi gobernuak mozio alternatibo bat aurkeztu dio. Bestalde, sortuko kide batek eskatu do puntu honetan hitza hartzea. Eta orduan, irakurriko ditut, EAJak aurkeztutako mozioa, gobernuak aurkeztutako alternatiboa, eta gero hitza emango zaio, tekitia konektauta dagon, o konektatzea doan, persona horren. Kontxi, esan online, esan presentzia? Lehenengo asmoa lasan, oala planteatu dugu, baina etxuan lan kontukatik edo ez zitzaion, ez zan ordu egoki biantzako hemen egoten. Bai, gero aldatu da eta presentzialki sartzeko bera. Bixak zeren balorauta eta hasieran presentzialki izan behar baltzen be, telematikoki konektauko da. Bueno, hori izan da, irakurringo ditut. Zuzena da? Bai. Zuzena da? A ber, Galdetzen dut. Bai. A ber, egian adiekien da pleno semipresentzial bat, hor batzuk hemen zate, bestatzuk ez, berez publikori gabe ari gara, lehenengo pentsatzen gendun, eta nire planteamendu izan da, ez da izan alkatearen ideia bat. Egokina zala hemen bertan egotea, publikoko norbaitek parte hartzen deunen entzun egin zaio, baina ez da bere irudie grabatzen. Eta pentsau dugu hori zala egokina, eta horrela jakinarazi dugu eskaera indon personei. Gero, hotze indo, esan ez, ez datorkiela ondo hemen egotea, eta telematikoki parte hartu nahiko lekela. Orduan, kontutan hartuta, eskubidea daukatela hitza hartzeko, ez dut uste bentzet, ilegalidadek egongo litzekenik telematikoki parte hartuta. EAJak aurkeztutako mozioak honela dio. Bergarako sortuk egindako adierazpenen inguruan, Bergarako EAJak ondorengo adierazpena onartzea proposatzen du martxoko osoko bilkuran. Bat, Bergarako ohiko bilkurak sortuk egindako adierazpenak salatu eta gaitzesten ditu. Bi, Bergarako ohiko bilkurak Bergarako herriko enpresekiko eta bertako langileekiko konpromisoa berresten du. Hiru, lanik gabe geratu diren herritarrei gure elkartasuna adierazi nahi diegu eta enpresei eskatu nahi diegu alegina egin dezaten lanpostuei eusteko eta hori posible ez denean bermatu ditzaten langileen eskubideak. Lau, Bergarako udalbatzak bertako ekintzaileei aurrera segi dezaten animatu nahi die eta bere babesa adierazi nahi die. Bost, Bergarako ohiko bilkurak Bergarako enpresa, ostalari, komertzio guztiei gure babesa adierazi nahi diegu. Batez ere bizi ditugun momentu gogor hauetan. 6. Bergarako ohiko bilkurak udal jarduna eta baliabideak herriko sustapen ekonomikoa indartzera bideratzeko konpromisoa berresten du.
7. Azkenik, Bergarako herritarrei eskatu eta animatzen diegu bertako enpresa eta komerzioetan konsumitzea, Bergara bizi baten aldeko apostua eginez. Gobernuak Kontxi, ez dakit oin posible da hitza hartzea, edo itxoin biadan kontramozioa bukatu. Barkatu, ez dakit oin posible da hitza hartzea, edo itxoin biadan ordezko mozioa irakorri arte. Berez, biak irakurtzen die eta gero bakoitzak daukezue zuen postura, iruditzen bazaizue, defenditzeko aukera. Kasu honetan daukun berezitasuna da, sortuk eskatu dola aparte parte hartzea eta lehenengo beraritza emango dion duke, baina bueno, takit. Gero nik uste eta azalpenak bakoitze bere mozionalde eman nahi bali baituzu ez dagoela inolako eragozpenik. Jarraituko dugu dagokion prozedura. Gobernuak aurkeztutako mozio alternatiboak hau dio. Bergarako udal gobernu taldeak EAJak proposatutako mozioaren aurrean ondorengo mozio alternatiboa aurkeztu nahi du. Duela aste batzuk, gai honi berari buruz egindako udal gobernuaren adierazpena eredu hartuz, udalbatza osoak berresteko aukera izan dezan. Bergarako udalak herriko enpresekiko eta bertako langileekiko konpromisoa berresteko mozio proposamena. Zio. Azken egunotan, herrian hizketa gai da hainbat enpresen eta bereziki Gulfratesen egoera. Bergarako udalak honen inguruan hainbat gogoeta plazaratu nahi ditu. COVID-19ak sortutako krisi globalak eragina izan du munduan bezala gure herrian. Enpresei dagokionean esan dezakegu zuzeneko bi egoera eragin dituela gutxienez. Alde batetik, enpresa, merkataritza eta ostalaritza establezimendu askoren aktibitatea gutxitzea eragin du. Eta honek, langileen, personen, bizi baldintzetan modu negatiboan eragin. Sektore askotan, persona askoren lanbaldintzak okertu egin dira eta horietatik batzuk lanik gabe geratu dira. Bergarako udalak hauekiko elkartasuna adierazi nahi du eta enpresei eskatu nahi die alegina egin dezaten lanpostuei eusteko eta hori posible ez denean bermatu ditzaten langileen eskubideak. Bestetik, hainbat enpresa egoera zail honetan ekintzaile izan dira eta haien lana birbideratzea lortu nahi dute. Bergarako udalak bide hori jorra dezaten gonbidatu nahi ditu herriko enpresak. Gulfrates enpresaren kasuari dagokionez, osasun pandemiaren hasierako hilabeteetan babeserako maskaren produkzioa martxan jartzeko aukera izan zuen, behar handiena geneukan momentuan eta apostu ausarta egin zuen. Enpresa martxan jarri eta egokitzeko egin behar zituen moldaketak egiteko udalak berari zegozkion lanak bideratu zituen, ulertzen dugulako hala dagokiola. Bergaran dauden enpresen lanpostuak sor ditzaten eta hauek manten daitezen laguntza dagokio udalari. Zer esanik ez, momentu berezi hartan. Horrekin batera, Bergarako udalak bertako enpresetan konsumitzea lehenesten du, eta horrela bertako produzioa laguntzeko aletxoa jartzea. Adibidez, udalangilek erabilditzaten Gulfratesen Bergaran ekoizten diren maskarak erosten ditu. Azken asteetan izandako kaleratzen aurrean, hainbat eragile politikok eta enpresak berak egindako adierazpenek hautzak arrotu dituzte. Egoera horren aurrean, Bergarako udalak dei egiten die eragile eta norbanakoei erantzunkizunez jokatu eta zurrumurruak ez zabaltzeko. Harreman jarraitua du gobernuak Bergarako enpresekin, are gehiago COVID-19ak eragindagoko egoera zail honetan. Izan ere, osasun ona duen ehun enpresariala izatea beharrezkoa da herria bizirik egon dadin eta Bergararen bizi baldintza duinak izan daitezen.
herrian dauden lanpostuei eustea eta berriak sortzea beharrezkoa baita. Adierazpen proposamena. 1. Bergarako udalak lan esparruko eragile guztiei zilegitasuna aitortu nahi die. Negoziazio kolektiboa ardatz arloan sor daitezkeen gatazkei irtera emateko. 2. Udal honek Bergarako enpresa eta langileekiko konpromisoa berresten du eta ildo horretan lanean jarraituko du. Enpresare eta FEX bezalako foruetan parte hartuz eta udal jarduna eta baliabideak herriko sustapen ekonomikoa indartzea bideratuz. Hau esan da, Ibai Redondok edo? Ibai Redondok daukaitza. Batzaldeon, entzuteta? Bai. Nire dauka problema bat egite hartzeko eta da, ez da egitela ze adierazpen kondenau nahi dien. Orduan, jakin barik ze adierazpen kondenau nahi dien, zai egite defenditzea gure burua. Uste dut, EAJK aurkeztutako salatuta gaitzestiari dagokizola, zeuek... Bai, topatzen denguan, da 2021ko otsailaren 19an sortu keindako adierazpenak. Usten dut aurretikan Twitterren ezin ustela adierazpenak, eta usten dut jakin badakizula ze adierazpeneri dagoki hitz egiten ari garen. Gure alderdiak adierazpen horrepek gaitzetsi zituen prentsa bidez. Ez dakit, kurioso egitegat, hitz batzuk gaitze, oso raroen jau, hitzak kondenatzea. Ez dakigu ze hitz dien kondena behar dienak, bai, gure aldetik adierazten egin nazan, batetik Wolfratexen kontua dela eta guk bai elkartasuna adieraztea kaleratuak izan dien 56 langilei, kaleratze masibo bat gertatu da Wolfratexen eta gure elkartasun beruen adieraztea berriz bebai eurei. Bestalde batetik, aipatzea guk planteo dugula publikoki Gipuzkoako konbenioak apliko behar jakuela langile danei, enpresa danetan, eta nunbaitzen irakurreu guk enpresen kontra indogula. Zez guk enpresen kontra ez guk indoguna da, enpresa konkretu bateko langileen eskubideen aldez, zorko soldatak edaran baldintzak ezien egokizenak. Eta gero aipatzeko bain ginulan kasartze bat, eta hola aitortu nahi dugu, eta dala esan ginula diru laguntza zuzenak jaso zitzula enpresa horrek, administrazio publikoen aldetik, eta hori ez da hola. Beste mota bateko laguntza jaso ditu, gure ustez zilegiak eta beharrezkoak ziren laguntzak, lurzorua, enpresia bera martxan jartzeko behar zen laguntza horrek, eta gero administrazio publikoak kontratuak behin ditu, hainbat kontratu inditzu, nahiko diruz eta nahiko potentia dienak, garritxu den maskarilla pila bat, Wolfratexekoak, aurrekoan urnietan lanean hasi nitanean, eskolan eman zozkuen, Wolfratexeko zeak, eta guri ondo iruditzen jau. Laguntza horredanak, baina laguntza horredanen truke gure ustez, etikoa eta morala da, egokisa da, lan baldintza duinak bermatzea enpresiak, ez? Guk pribatuan eta publikoki berai adierazi dutzegu, espero gula berriz martxan jarri alizatea enpresia, berriz langilea kontratatzea, eta guk animo ditugu eta eskatu dutzegu Gipuzkoako zeak onartzea, Gipuzkoako konbenizioan arabera horren antzerako lan baldintzak onartzea, eta hori zan guk adierazten egin joan nagusiki, gero bai udalak eta inkluso EAJak kondenakin kendutako beste puntuak egokisak iruditzen jaku, baina, realidadian pentsatzen duguna da, realidadian
testuak ipintzen dena eta realitatean gertatzen ari dena oso diferentia da, ez? Junzan hastian bertan ikusten ari gara eguna jun eta eguna etorri enpresak izten ari dela zoritxarrez, bai Bergaran eta bai inguruan, eta langilea protestan irtetzen dienean, Tubacezen irten dien bezala, EAJ-an erantzuna da, polizia bialtzia, langileak egurtzia, tankiak bialtzia, junzan hastian bertan Tubacexeko langileei, eta bueno, azkenengo kapitulua izan da ez, gaurkoa, Euskaltelena ez, askok txirrindulariak gazenak bai, sentitzen ginoan enpresa, 100% publikoa zen enpresa bat, gure enpresa bat, danon enpresa bat, lehenengo fondo buitre izaldu jakoela, eta on ja 100% pribatu bihurtu da latzotik aurrera ez, eta iruditzen jau, hori bai dala erabat desegokixadean eta salatzeko modukoan politika ekonomiko bat ez. Azkenian, danona dana, danon onurako dana, guztion eskutan segona, azkenian hori esku pribatuetan lagatzea, hemengoa estan enpresa talde baten esku lagatzea, fondo buitren esku lagatzea, eta hori bai iritz jakula larrixa ez. Eta, bueno, honekin itxiko ginuke hori ez, batetik usteu pandemia garai honetan hainbat krisi jarriela mai gainean, herri bezala aurrein jakoen egoera bada, gure ustez, saiatuga gure honena jartzen aurreiteko bai krisi ekonomikoai, krisi sozialai, krisi ekologikoai bebai, eta hemen eukaliptuan inguruan eta itzein danean bebai, eta esatia eskubide individualak, eskubide kolektiboen gainetik darela uste gozo larrixa dela, eta hemen publikoa eta dana hori dala zaindu behar dana, izan enplegua, izan ingurumena, eta hemen uste dentuten ari gazenak, gauza batzuk kezka sortzen dozku ez, baina, esan dugun bezala, ondo indakoa kontuan hartzia, eta gaizki indakoen aurrean, barkamenerak eskatzia tokatzen bako besterik. Bai, nik hitza hartzean nahi nuke. Hain bai ez. Guruk lehen hau nahi naban hitza hartzea bai, ze mozioa martxoaren 5an sartu ginoan, bai, eta horra itxik denbora asko pasau dolako, nahi naban resiente aukitzea gure mozioa. Baina, mozioan adierazten dugun moduan, bai, lehenengo puntuan adierazten dugun moduan, eta hau da mozioa aurkeztearen arrazoi nagusia, bada sortuk bere momentuan egin zeban adierazpenak gaitxestia eta salatzea nahi ditugula, bai. Twitterren hor dare, guztiok dakigu ze adierazpeni buruz hitz egiten gabizen, bai. Eta, ez dugu uste sortuk egindako adierazpenak, Bergarako 3 enpresen arteko lankidetzatik ateratako ekintzaietasunari erantzuteko moduko adierazpenak direnik, sorturen adierazpenak agresiboak eta oso gogorrak diala iruditzen jau. Bergarako EAJak argi dauka, ekintzailerik gabe ez dagoela enpresarik, eta enpresarik gabe ez dagoela lanposturik. Eta bizi dugun pandemia garai hontan, horrelako proiektu bat martxan jartzea zoriontzeko eta harro egoteko modukoa dela. Eta gu horrela sentitzen gara, sortu zen momentutikan. Harro eta beraien alboan, bai? Beraien alboan momentu posgarrixetan, ospatzeko eta uno gogorretan eta latzetan lankidetza eskaini eta laguntzeko. Usten dugu beraiek diala gure herrixaren garapenerako ezinbesteko elementuetariko bat. Horregaitzik, gure alderdizak bere momentuan indako idatzixan ere ala eskatze zeban, eta gaur ere ala eskatzea nahi dugu, bai? Zuzenean alkateari eskatzea nahi dotzagu, gorkak, alkate moduan, ze pentsatzen daben sortuk bere momentuan egindako kanpainaren inguruan, kanpaina edo aipatutako hitzen inguruan, bai? Alkate bezala, zer usten dozu, kanpaina edo hitz agresibo horren inguruan, ze usten dozu, ez? Usten du, zuek aurkeztutako beste emozioa, zuek aurkeztutako
mozioa, ados gaude, bertan esaten dianekin, baina ez da sorturen adierazpenak gaitzesten, ez da sortu den adierazpenen inguruko ezer aipatzen, bai? Eta guk hori da nahi dugun argitzea, zer iruditzen zaion, Bergarako alkatea den Gorkari sortuk bere momentuan eindako adierazpenak. Bere iritzia eskatzea nahi dautzagu. Bai, arrazoi daukazu. Udal gobernu taldiak bere momentuan gai honen inguruan intzegoen adierazpenean eta gaur mozioan referendatzea proposatzen dugunean, ez da aipamen espliziturik itzen ez sortuk indako adierazpenetaz, ez da ondoren erantzuna ZJak indakoetaz, ez da enpresak indakoetaz be. Uste dugulako ez dagokigula alako eztabaida antzuetan sartzerik. Eta geu, udal gobernu moduan eta udal moduan bagarela babesa emoteko enpresa horrei, babesa emoteko langile horrei, baina batez beheren alde lan itxeko. Eta eren alde lan itxe hori eztabaida antzuekin askotan ez dator. Bat eta ez da batera garrisa. Uste dugu lanerako girua eduki bihula eta horretarako eztabaida horretatik iezin beharra daukagula kolektibo moduan, udal moduan nabil, berbetan. Alabe, eta zuzenian galdetuta, uste bere momentuan bai zeuei, bai sortuk idiei, bai enpresarixei eta baitxa Albertori be deitzuta, momentu hortan adierazpenetako batzuk ez egokixak pentsau jatela, eta trasladadotontzan sorturi be, gero erak esan daben moduan, gainera, atzera indabenak eta gaur bertan ibaik sortuen ordezkaritza horretan barkamen eskatu da bena. Zentzu horretan, uste ez daukagula danon aldetik, adierazpen ez egokixak izan zela bere momentuan itortu biharri besteik ez, baina horrek ez dago esan nahi, beste guztian, eragile bakoitzak, eta kasu honetan, eragile publikoak adieraz izatenak sortu EAJ eta enpresa izan zate, eta ondoren gu nolabait irakurketa orokor bat enginuan, biharzko ikusten enginualako, hain zuzen be, lanerako plan hori jartzea eta nolabait udala, benetan, enpresekin, langileekin eta herritxarrekin gure industria mantentzeko eta gure lanpostuak bermatzeko, lanian jartzeko bidea zabaltzea. Badakizue, industriaren inguruan lanketa espezifiko itzen gabitzela, eta hortan jarraitzuko dugula. Hainbat enpresarekin harreman eukiten gabitz, uste gulako importantia dela gure industria indartsu mantentzia, eta horretarako dauzkagun gabezia horrek soluzionatzen joan behar daukagula, eta hortan lanian gabitz, eta badakizue. Bueno, bakarrik aipatzean nahiko nuke, gure ustez, EAJaren ustez ez diela eztabaida antzuak. Nik uste dut osoko bilkura honi dagokion eztabaida bat dela alderdi politiko baten adierazpenak eta batez be bertako enpresa eta ekintzaileen kontrako adierazpenak badia. Nik uste udalbatza honi dagokiola eztabaida hori ematea, ez? Horretarako dela udalbatza hau, ez? Beste eztabaida batzuak eman izan ditugu, Bergarari ez dagozkionak, hemendikan eta urrutixagokoak, eta eztabaidatu izan dira, orduan. Nire ustez ez, EAJaren ustez ez da eztabaida antzu bat, inondik inora, horrelako adierazpen batzuk eitxia. Eta, posten naiz entzutia gaitzesten dituzuela, gaitzesten dozula, sortuk bere momentuan eindako adierazpenak, edo hori ulertu nahi izan dut, nik uste dut herritxarrak eta, bai guk eta bai herritxarrak zor jatzun erantzun bat zala, eta posten naiz, erantzunarekin bat etortziaz. Edo hori bentsatu ulertu dut. Antes de pasar a votar, sí que me gustaría explicar la intención de nuestro voto, porque nos ha parecido, y permitidme que lo diga con esta crudeza, todo lo que va de punto 8 podríamos volverlo a bautizar como manzanas traigo. O sea, por un lado, el tema es claro, una moción presentada por EAJ o PNV sobre unas palabras dichas por Sortu, por sus representantes, me imagino. Tenemos luego una contramoción que va de otra cuestión totalmente diferente, o bueno, por lo menos que no entra en la materia del tema, tal como lo pone en el orden del día, que son las declaraciones de Sortu. Bueno, luego hemos tenido aquí al representante de Sortu, que bueno, también un poco ahondando en ese manzanas traigo, pues bueno, pero oye, cada cual tiene su legitimidad de dar su opinión en un foro.
Nuestra postura va a ser muy clara. Por un lado, entendemos que hay que tener mucho cuidado con el oportunismo político cuando estamos hablando de las lentejas de los trabajadores y las trabajadoras. Tenemos que tentar muy bien el pie antes de dar el siguiente paso, porque muchas veces es un suelo inestable. Muchas veces los políticos, y me incluyo a mi grupo, estorbamos más que ayudamos cuando la negociación colectiva, cuando en momentos de tensión están tomando sus legítimas decisiones vinculantes entre empresarios y trabajadores y trabajadoras. Y bueno, pues posiblemente en ese contexto, y muchas veces por no sabernos estar callados, si se me permite la expresión, pues hablamos más de lo que deberíamos de hablar. Dicho lo cual, apoyamos la moción del PNV, a la que votaremos a favor, y luego tenemos otro problema, que es con la contramoción. Es que entendemos que esa contramoción o ese texto alternativo, claro, no responde al tema, pero por otro lado, en absoluto podemos estar de acuerdo con ellos. Es más, hemos sugerido alguna corrección al texto porque entendíamos que era enriquecedor. Porque quiero decir, es imposible estar en contra de ese texto, por lo cual, y como entendemos que no se puede votar a favor de los dos textos, lo que haremos será abstenernos a la contramoción. Vale. Bueno, orduan, bozkatuko dugu lehenengo gobernuak aurkezten duen mozio alternatiboa. Gorka Artola, Alde. Ainhoa Lete, Alde. Aitor Aranzabal, Alde. Cristina Marquina, Juan Luis González, Alde. Nagore Iñurrategi, Alde. Ekaitz Aranberri, Alde. Itxasnelo Arizaristi, Alde. Juan José Asula, Alde. Elena Lete, Aurka. Maite Agirre, Aurka. Jose Balander Arregi, Aurka. Irune Galarraga, Ester Ortiz de Zárate, Joseba Elosua, Aurka. Alberto Alonso, bueno, mozio alternatiboa onartuta gehatzen da, 9 aldeko botokin, 6 aurkakokin eta abstentzio batekin. Beraz, ez da bila zen botatzen. Bota salpenen zeo zer esan ebadezuen horbatiek? Nik uste Albertok esan duena, hori esan kontramozio bat, gaia esan hori, hitz politiak die, baina gaia esan hori, eta gaia esan Maitek galdetu ziona Gorkari, galdetu diona zuzenian. Nik uste ez direla hitz antzuak, ez direla eztabaida antzuak, ez oin eta ez inoiz. Bergarako enpresak tartian baldin badare, ez die hitz antzuak. Luziak izango die, etekin gutxiago edo gutxi lortuko dugu, edo ez, baina antzuak ez die. Horretan gu beti egongo gara. Eta nik uste ezin dugula ahaztu gure bizikalitatearen maila, daukagu ekintzaile asko egon dielako gure herrian, eta hor dau gure ñabardura beste herri batzuekin konparatuta. Orduan, hau esan da, ez di eztabaida antzuak. Nik uste beharrezkoa diela, eta beharrezkoa die hitz batzuk momentu latz batzutan. Eta momentu horretan, nik uste, gure enpresek behar zuten aldeko hitz bat, aldeko edo atxikimendu bat irakustia. Eta, bueno, hori da, egin nahi ginuena, eta tamalez udalbatzak ez du hori onartu. Ez die hitzak antzuak dienak, antzuak eztabaidak eta eztabaida horrek sortzen dituzten baldintzak lanerako die. Eta uste dut, bai haunetan eta bai antzerako gai askotan, eztabaidarako esparruak badarela eta emon gerizkela beste termino batzutan publikoki sortzen daben ezin egona eta giro txarrorrek kontaminau barik. Eta uste dut, lehen esan duten moduan, hori tokatzen jakula udaletik itxia. Eta uste dut, tokatzen jakula eragileekin egotia, publiko-in eta neuk ineban moduan eragile diferentiekin egotia, momentuan eta lanketan jartzea, aurrera begira, geure tejido industrial hori eta geure lanpostu horrek nola babestu genken, nola indartu genken eta nola aurrera genken martxan jartzeko. Esan duzu moduan, ez di hitzantzuak.
hitz horrek sortzen daben ingurua, gatazkak eta zoru hori da antzua pentsatzen jakuna. Tamalez, eszenatokia ez genuen guk aukeratu. Eszenatokoi publiko batera iritsi ziren adierazpen horiek, eta horregatik eraberdinean erantzutia ikusten dugu egoki. Sukalde lanak egin behar diela, noski, betiko moduan, egin behar da. Baina horrek ez du esan nahi, publikoki, momentu honetan, ezala ez ere egin behar zan. Gure enpresek behar zuten atxikimendu hori laguntza eta babesa. Eta hori da egin duguna. Gero, sukalde lanak egin behar die. Horren gutxi. Eskaera eta galderak, zer baldin badukazue? Ez baldin bada... parkatu. Bai, ez da egin norbaiteken nahi izan berda egin, ez? Ez. Ez aurra Lander. Galderatxo bat, esan da. Azken benoan, tratatu genuen buskatu publikoen gaia, eta gobernuak buskatzen kompromisoa, partaide ez da prozesu baten aritzeko. Pasauda hilabete eta horren aritik ez dugu zeren. Duan galdera da zela daun gaian, edo zeraitik ez dia izan nahi dutuak. Nengoan. Bota gaitz. Beste barik, parte hartze prozesu baten lanketan gabitz, pixka bat diseinatzen, asmoa da datozean hastietan, aste santu hostian horren emotia, kontrastatzea esan dut nahi, eta hori lanketan gabitzen da. Eta asmoa da, horren hilabetetan, parte hartze prozesu hori aurrera eramaten. Interesante izango litzateke guretzat parte hartzea prozesu horren diseinuan. Ez? Zetik azken finean, nahiko dut baitere hasieratik lehen sukalde lanak aipatu die, sukalde lan horietan, eta gero beste gaietan gertatu zaigun moduan, agian ikusten dugun ez da gure guztoko eta berriro bueltatzen gara eskale batera. Ustez, askoz be logikoa bada, guk esako den momentuan, bai hasieran horre urtea eta adostatzea prozesu hori. Horre? Hori esan da, gaizerrendako azkeneko puntue da, Elena Lete zinegotzearen dimisioaren jakitun geratzea. Dimititu jendo bere kargutik, eta zerrendan, urrena dagoena da Martin Etxaniz Beaskoetxea eta Junta Elektoral Zentralari eskatuko zaio bere aldeko izendapena bieltzea. Eskerrik asko, Kontxe. Bueno, nolabait oin dela 9 urte, hasi nintzen ibilbide honetan, Eusko Jaurlaritzako zuzendari batian kargu hartzen, eta erronka desberdinak izan ditut urte hauetan, aurre egin diet erronka hoiei, eta, onartuta heldu naiz momentu honetara, bukatzeko momentua da, nire gure ikuspuntutik, ibilbide luzia, intensua, gehien bat intensua, ez hainbeste luzia, baina intensua bai izan da, eta nik uste dela eskerrak emoteko momentua. Bide oparoa izan da, personalki satisfazio handiko bidea izan da, arlo guztietan, bai udal esparruan eta baita erkidego mailako esparru horretan.
Eta, bueno, eskertu nahi ditut, nitaz ipini zuten konfidantza, pertsona guzti horiei, eskerrak eman nahi diet. Eskerrak eman nahi diet ere nire lantaldeko kidei, momentu horretan nirekin egon zielako, bai gobernuan eta bai oin oposizioan, benetan leialak, arduratsuak, langileak eta nola ez, ekintzaileak izan dielako, ez? Eta horrek laguntza ondixa eman dit urte hauetan. Eskertu nahi ditut ere, eta hemen kontxi dau, eta ordezkari moduan, udal langile guztiei emandako laguntza, sortutako harremanak, egindako lankidetza, eta benetan nik uste urte onak izan dira niretako. Ezagutzen nuen, ez, udal bat, baina beste era bat ezagutzeko aukera izan dudalako, eta beti ere ez zuen laguntza izan dudalako. Orduan, benetan, bihotz eskertu nahi ditut laguntza eta profesionaltasun hori. Eta, eskertu nahi dut ere, momentu honetan gobernuan dagoen taldiei eta aurreko legealdian talde politikoei eta zinegotzei, harremanak sortu die gure artean, ezagutu egin gara, lan egin dugu, era desberdinetan, lan egin dugu, baina beti ere eta diferentziak medio, azkenian adostasun batzuetara, edo behintzat harreman zuzen batera heldu garelako. Heldu da momentua, esparru hau usteko eta nire gertuko ekin gehiago egoteko intensidade hori nolabait arindu egingo dalako, eta oin da denbora haiendako eta niretako ere, noski. Honena opa dizuet, zuei, gobernuan zaudetenei, oposizioen zaudetenei, eta noski Martini gurekin edo zuekin batera jarraituko du, hemendik aurrera. Holan alderdi moduan nik uste gure konpromisua agerian geratzen da. Behin eta berriz esan dut nik pleno areto honetan, konpromiso hartzen dugula lan egiteko, eta era honetan erakusten dugu konpromiso horrekin jarraitzen dugula. Eta, ondo izan, eta eskerrik asko, jasotako guztia, oin arte. Eta zer esanik ez, nire ezagutza, nire esperientzia edo nire laguntza beste momenturen batian beharrezkoa edo mesedegarria izango balitz, pres topatuko nauzue laguntzeko. Nire aldetik, Elena, badiesei bat urte hemen ezautu ginela. Uste dut, hemen garen beste amazirok bezala herri honekiko konpromiso ekarri zintuela ona, eta momentu honetan beste konpromiso batzuk etaratzen zaitxu hemendik, eta eskerrak emotea besterik ez. Eindako alegin guztia etxik eta eindako lanagatik. Mila esker. Sí que me gustaría, porque en primer lugar, en lo personal, pues agradecer su esfuerzo, el esfuerzo que ha venido realizando, dice que en los últimos 9 años, para la cosa pública, ¿no? Y en las últimas legislaturas, en la anterior legislatura y esta, pues centrada en Vergara, ¿no? Yo la verdad es que cada vez que alguien deja la vida política, ¿no? Y los que estamos dentro sabemos todo lo que ha dejado, todo lo que se ha dejado en la balanza, ¿no? Todo lo de personal que se ha renunciado para poder estar trabajando en el día a día de un ayuntamiento, de un gobierno, etcétera, etcétera, ¿no? Yo creo que en este caso, encima, por los 2 años, esta legislatura que hemos compartido, yo creo que el caso de Elena ha sido un poco como el del chiste, ¿no? Hay quien participa y hay quien se implica. Y yo creo que en el caso de Elena y su pasión en los debates, ¿no? Lo que demuestra es que ella no solo participa, sino que es de las que se implica, ¿no? Creo que es una pérdida momentánea. Me imagino que luego vendrá alguien que cubrirá su puesto y que el PNV seguirá teniendo la fuerza que tiene que tener. Y en lo personal, pues encantado de haberla conocido. Eskerrik asko. Honetxekin
bukatu zaten moten du plenoa. Mila esker danoi, Elenai bereziki, horkoan. Agur.